Cierta actriz americana lleva un tiempo viviendo en Madrid, dejando a un lado que lleva una vida completamente disipada. Tenemos motivos suficientes para pensar que en su casa se están produciendo reuniones peligrosas. Eta prentsaurrekoarekin hasiko gara. Hementxe dugu Arde Madrid telesailaren talde tekniko eta artistikoa. Donostiko zinemaldian aurkezten da, eta gurekin ditugu Domingo Corral, Movistar Pluseko produkzio zuzendaria, Paco León, Ana Costa, gidilari eta zuzendari, dabiltza, Julián Villagrán, Ima Cuesta, Ken Appeldorn, eta Vadim Gazar. Galderekin hasiko gara, denbora gutxi dugu, beraz, altxa eskuak. Sí. Hola, muy buenas a todos, bienvenidos. Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri, lehenik eta behin zorionak telesailarengatik, asko gustatu zait. Eta gustatuko litzaidake jakitea, Paco, ea nola izan den telesail bat zuzentzera animatzeko esperientzia eta zergatik hasi zinen. Nolako izan da esperientzia eta zergatik animatu zinen. Proiektu hau bururatu zitzaigunean, ikusi genuen ordaindutako telebistan gauza interesgarria gertatzen ari zirela, bestelako gauzak egiteko aukera sortzen ari zela, eta zinemaren antza izan zezakela ikusi genuen. Horrexegatik Anak eta biok hitz egiten genuen, eta pentsatzen ari ginenean ze proiektu egin genezaken elkarrekin, eta historia hau sortu zen. Anekdota batetik abiatzen da Wagner, Madrilen bizi zen garaian, General Peronen esan ziguten diskurtsoak entxegatzen zituenean, Argentinarako itzultzeko, Wagnerrek esaten zion, Peron, cabron, Peron, marikon. Eta horrek pixka bat erakuste zigun zer nolako harremana zuten bi pertsonaia historiko horiek. Madrilen une horretan elkartu ziren, bizilagunak omen ziren, eta benetan gustatu zitzaigun testuinguru hori, Madrilen zegoen Dolce Vita hori, eta horrek bultzatu gintuen elkarrekin lan egitera. Dokumentazio lan handia egin genuen, galdetu genien ere Madrilen garai hartan bizi zen jendeari, Wagner ezagutu zuen jendeari, festa horietan egon zen jendeari, eta mutilaguna bilatu genuen, telesailarentzat etzen erraza izan, baina onena aurkitu genuen. Onena, egokiena delako, eta Movistar Plusi esker guk egin nahi genuen telesaila egiteko aukera izan genuen. 8 kapitulu ditu, ordu erdikoa bakoitza, zuri beltzean da eta nahiko arriskatua da. Arriskatua bestelakoa izan nahi duelako, ez du beste inolako telesailen antzarik, ez da arrakastatsua izan den zerbaiten kopia, zerbait originala da. Eta zentzu horretan benetan atsegina izan da, lan hau egitea askatasun osoz egin dugu lana, eta nahi izan duguna egin dugu gutxi gora bera. Eta orain espero dugu jendeari gustatzea, eta jendeari gustatzen bazaio oso pozik jarriko gara. Ezakit Domingok eta Anak zerbait gehiago esan nahi duten? Bai, Wagnerrenaz gainera, ez da protagonista. Bere morroiak dira protagonistak. Bi unibertso horiek nahastu egiten dira filmean, elite hori dago alde batetik, benetakoa edo gehiengoarena etzen Espainia batetaz gozatzen zuten artista daude, eta bestalde daude morroiak, langileak, eta horri esker dena kontatzeko aukera izan dugu, bi aldeak ditugu, nahastu egiten dira eta kontatzen da benetan Espainia nolakoa zen une horretan. Paco, Ana, zer moduz? Emi sarian, joan den astean, aipatu zuten komediak orain direla 30 minutuko dramak, beraz, Arde Madrid zer da? Komedia, drama, baldu bata beste baina gehiago. Komedia da, baina ez horrela egin nahi izan dugulako, baizik eta horrela atera zaigulako. Nire gustatuko litzaidake dramaren bat egitea, baina ez zaizkigu ateratzen ez da, Paco?
bada gure gauza, ezta? Bai, sarritan esan dugu, ezta? Komedia sahiestezina da guretzat gauza kontatzeko orduan. Baina helburua ez da soilik umorea, alegia jendeak barre egitea, baizik eta istorio bat kontatzea. Eta batzuetan barrea eragitea da istorio hori kontatzeko modurik zintzoena. Baina baditu ere bere drama uneak, thrillerra ere badago, denetari dago, bai bizitzan bezala, dio Pakok. Kaixo, arratsaldeon, zorionak denoi, zuen lanarengatik, Movistarri ere bai, zuzendariei. Eta zuk esan duzun bezala, Pako, ausartak izan zarete 2018an, telebistarako Zuribeltzeko telesail bat egin duzuelako, niri izugarri gustatzen zait, badirudelako debekatuta dagoela gazteentzat. Eta gustatzen zait, erabaki hori hartu izana, estilo hori agertzea telebistan. Ni ez naiz oso telesainen zalea, 9:30 ere eseri nintzen, kapitulu bat edo bi ikusteko helburuz, eta azkenean ordu bihar orden gutxietan jaiki nintzen. Beraz, benetan zerbait ederra eta interesgarria egin duzue, pertsonaiak oso interesgarriak dira. Eta galdetu nahi dizuet, zerbait berria denez, eta zuk normalean arrakasta izaten duzu. Lehenengo filma egin zenuenean ere plataforma guztietan zabaldu zen, jende asko kritika txarrak egin arren, oso emaitza ona izan zuen, eta orain berriro ere zerbait berria egiten ari zara, ezta? Telesail bat, Zuribeltzean, zer espero duzu ikusle mailari dagokionez, edo ikusle kopuruari dagokionez? Niretzat gauza berriak egite hori joko bat da. Gauza asko ari dira planteatzen berriro orain, eta guk hain zuzen badugu aukera bide berriak asmatzeko. Banatzeko moduekin, Zuribeltzen egitearekin, egiten diren telebista eta zinema arteko nahasketa horiekin, eta zer espero dugun? Pertsonalki, Arde Madrid sortzeko orduan, guk pentsatzen genuen jende askok ikus zezakeela. Eta mundu osoak ikus dezakeela produktu nazional bat. Duela egun batzuk pentsatzea film bat mundu osoan ikustea nazionala izan da, pentsa ezina zen. Eta orain, posible da. Eta uste dut film honek, telesail honek interes handia duelako, agertzen direlako Garner, Peron, Movistarrek ere gauza bera pentsatzen du, eta Latinoamerikan bidea urratzen hasi da, eta espero dut hemen arrakasta izatea, eta errebotez beste herrialdetan ere ikusteko aukera izatea. Hori da nik erregei eskatuko diedana. Beste galderaren bat, eskuramat ikusi dut hor nonbait. A question in English in honor of Debbie Massar. Bai, Debbie Massarren horrez egingo dut galdera ingelesez. Ava Gardnerri buruz ari garenez, badakit ez dela pertsonaia nagusia, Ima Kuestarena da pertsonaia nagusia, baina Ava Gardnerren erretratua oso interesgarria iruditu zait. Izan ere, bazen pertsonaia epikoa gauez, baina hala ere zuk ematen diozu ikuspegi guztiz humanista bere pertsonari, intimoagoa den alderdi hori erakusten duzu, eta uste dut eredu bat dela pertsona askorentzat, nola erabili askatasuna besteek ere askatasuna erabil dezaten. Bai, uste dut hori izan dela beti helburua. Niri ez zait inoiz interesatu ikono batena egitea, ez da Hollywoodeko ikono batena egitea, baina bere bizitzari dagokionez oso interesgarria izan zen, bere amorioak, intelektual bat zen,
Frank Sinatra beste askorekin parekatzen da. Eta berak bazuen sentiberatasun maila bat Los Angeles utzi zuen, Ego Carolina utzi zuen, eta berak ez zuen Hollywooden egon nahi, nekatuta zegoen. Eta Madrilera iritsi eta aske sentitu zen. Eta ni sekulako eskerrona sentitu nuen kontatu zidanean Pakok horrelako pertsonai batena egingo nuela, erakutsiz nola jaten zuen, nola edaten zuen, oso emakume gordina zen, eta gainera erronka bat izan zen castellanoz egin behar izan nuelako. Eta niri izugarri gustatu zitzaidan, sekulako erronka izan da. Agian maiko beste aktoreek, pertsonaia guztiek garrantzia handia dutenez, hitz egin dezaketela interpretaziorako prestaketa horretaz, nola izan den, lan hori, eta baita ere galdera bat Pakorentzat, zure burua zuzentzen duzun lehenengo aldia da, ezta? Tira, Kikin ere nire zuzendari propioa izan nintzen, baina pertsonaia txikiagoa zen. Egia da, hemen Manolok sekuentzia asko dituela, baina lagundu dit ere Anak kanpoko begirada hori duelako. Eta esaldi hau ez da nirea, zuzendari batena da, baina zuk lanbikoitza egiten duzunean, bat gutxiago, liskarrak izateko, ez da? Gutxi gora bera badakizu eta aurrera egiten duzu, eta pixka bat ere lasaitu egiten zara aktore bezala. Ez dago gaizki ere, alderdi hori. Nik, lehenik eta behin azpimarratu nahiko nuke opari bat izan dela Debbie Mazar izatea Ava Gardnerrena egiten, bere talentuaz eta edertasuna zaratago, oso eskuzabala izan da, bere lana oso zaila zen, ez soilik Ava Gardnerrena egin behar zuelako, baizik eta hizkuntzaren zailtasuna ere hor zegoelako. Eta opari bat izan da, bera gurekin egotea, oso emakume divertigarria da, oso eskubuz zabala, eta lan bikaina egin du. Horretaz gainera, itzuli dizute, bai, itzuli dizute. Pertsonaien harremanari dagokionez, Ana Mari Manolorekin duen harremanaz gainera, oso ederra iruditu zait nire pertsonaiak eta Avarenak duten arku hori, bere askatasunaren kontrapuntu gisa, bera denbora guztian ari delako bizitza ospatzen, alaitasuna ospatzen. Hor dagoan Amari, eta bada horren kontrapuntua, eta bere askatasunari esker, Avaren pertsonaian ikusten duen horri esker, Ana Marik une batean bere burua aurkitzen du, sekulako atea zabaltzen dio, ate bat, bizitzarako ate bat, eta pertsona jakingabea izatetik, pasatzen da denetatik ikasi dezakeen pertsona bat izatera, ezta? Eta hori asko gustatzen zait, nola aurkitzen diren bi emakume horiek, eta nola berriro bizitzan pentsaratzen dion batak besteari. Nire galdera denei zuzenduta dago. Gaztelaniaz egingo du galdera. Bai, gaztelaniaz, ingelesez egingo dut. Telesaila bada ikuspegi feminista modernoa duen telesaila. Batez ere emakumeen pertsonaiei dagokienez, baina alde berean Espainiako komediako tradizioa ikusten dugu. Azkona, Berlanga, horien erreferentziak ikusten ditut nik. Ez dakit horri buruz zerbait esan dezakezuen, agian guztiz oker nagoela esan dezakezue. Berlanga y Azkona eran un referente. Ez, arrazoi duzu, Berlanga eta Azkona gure erreferenteak dira. Asko gustatzen zaigu beraien lana, eta hor egon da beti izan ditugu hor, eta beti pentsatu izan dugu gustatuko litzaigukela haiekin zer ikusirik izatea, eta emakumeen pertsonaiei dagokienez, badirudi, ezta? Badirudi behintzat emakumeak oso sendoak direla, oso aktiboak direla, gizonezkoenak baina gehiago. Eta uste dut hori badela begirada garaikide bat, naiz eta historioa 61 batean gertatu, uste dut garrantzitsua dela gaur egungo sortzaileek
hemen, eta orain hemengo begirada hori erabiltzea. Eta baita ere lana egin behar da mezua esplizitua izan ez dadin. Eta pertsonaiaren koherentziatik ematea mezua. Bai, Azkona eta Berlangarena noski. Beraiek egin zutena guretzat da liluragarria eta egin daiteken gauzarik zailena. Eta baita ere komediaren boterearekin du zerikusia honek. Haiek egiten zuten zerbait oso arina, barreara egiten zuena, baina gauza oso potoloa kontatzen zituzen. Nola erretratatu bezakezu Espainia osoa Bienvenido Mr. Marshallekin, edo Placidorekin, edo El Verdugorekin. Bai, barra egiten duzu, ez da begira ze tipo kikila, ez du hil nahi, ez du inorri hil nahi, eta kontatzen ari zara gauza benetan potolo bat, gauza benetan gordina, une horretan gertatzen ari zena kontatzen zuten. Baina bazuten gaitasun hori. Itxura zerbait arina egiten zuten, komedia egiten zuten, baina gauza benetan sakonak, poetikoak kontatzen zituzten, gauza errealak gainera. Eta guk hori bilatzen dugu, benetan hori bilatzen dugu. Gracias. ¿Tenemos alguna pregunta? Sí, por ahí. Beste galderarik, bai, hor? Kaixo, zorionak, denei, Teresaiarengatik zoragarria da. Ni bi galdera ditut. Lehenengoak zerikusia du entxeguekin, prestaketa prozesuarekin, zenbat zen improvisazioa eta zenbat zen gidoia betetzea, bai entxeguetan eta bai amaierako emaitzan, edo nork erantzun dezake. Eta bigarren galdera, hauxe da. Iruditu zait, amaiera nahiko itxia dagoela, baina badaudela zenbait istorio ez direnak isten Imakostarena adibidez, espioitzarekin, mini telesail bat bezala proposatzen da, sasoi gehiago izako dituen telesaila bezala, mila esker. Bai, guk agian lehenengo galderari erantzongo diogu eta berak erantzun dezala bigarrena. Bai, gidoia 100% betetzen da, baina gidoian badaude hitzartuta une batzuk improvisatzeko. Eta horrela egin dugu. Iruditzen zitzaigun une batzuetan aberasgarriagoa izango zela aktorei joko aukera hori ematea. David benetan entregatu da jolastera, improvisatzera, gaztelaniaz, ingelesez, behar zen moduan, ima ere, denek benetan improvisatzeko unean adore handia izan dute. Baina bestalde esan beharra dago ere, gidoia bete egin dela 100%. Eta beste galderari dagokionez, gu oso pozik gaude, eta Pako eta Anak nahi badute gu bigarren sasoia egingo genuke. Gu oso pozik gaude lehenengo honekin, egin dugunarekin, eta guk nahiko genuke bigarren egitea, baina beraiek egin behar dute. Bai, seinale ona da, estrainatu aurretik ere eskatzea, bigarrena prestatzen hastea. Zu ez bazara, bigarrena nahi duen bakarra, nik uste animatuko garela. Bai, uste dut vibrazio oso onak dituela honek. Galdera bat dut Debi eta Kenentzat ere kontuan izan da, serie honetan talka kultural bat ere aipatzen dela, zuek nola sentitu zarete filmazioan Espainiako talde batean parte hartuz? Nik benetan oso ongi pasa nuen. Nik gehiago antzestu dut gaztelaniaz, ingelesez baino. Nik ikusentzunezko prestakuntza batez ere Espainian egin dut, ni nintzen beti dagoen giri hori. Eta niretzat plazerra izan zen gehiago egitea ingelesez, eta Debi bezalako aktore puska batekin egitea. Ilusio bat bete dut. Ni New Yorkekoa naiz, eta ni hasi nintzen auzoan badaude Puerto Ricoko jendea, Kubakoa, Mexikarrak, eta Espainiara etortzeko
orduan izan nuen arazo bakarra izan zen nik Puerto Ricoko ahoskerarekin hitz egin nuela. Nire audizioan. Niretzat oso divertigarria izan da, aktore gisa gauza desberdinak probatu nahi dituzu. Eta beste gauza izan da, nire azentu hori galdu behar nuela, nire New Yorkeko azentua galdu behar nuela, ni Brooklynekoa naiz. Nire ahotsa entzuten denean New Yorkeko emakume bat entzuten duzu, baina Garner Hego Carolinakoa zen, Los Angelesen egona zen, eta horrela hitz egiten zuen oso azentu klasiko neutro batekin. Beraz, niretzat oso interesgarria izan da, oso divertigarria. Eta batzutan, nire burua entzuten nuenean beste azentu batera jotzen, hor zailtasunak sentitzen nituen, gogorra zen. Baina hemengo jendea benetan zoragarria izan da eta gaztelaniaz lan egiteko aukera izatea zoragarria izan da. Hemen egon den energia benetan oso bestelakoa izan da. Zoragarria. Eta Pako ere ez da pertsona normala. Berak giro oso atsegina lagunartekoa sortzen du. Eta uzten digu sortzaileak izaten eta ez bazaio gustatzen, ez esaten digu. Baina gustatzen bazaio, baimen ematen digu. Eta, tira, Pakoren aurpegia oso elastikoa da. Ikusi ditzakezu gurpilak hitz egiten ari denean, bere aurpegian islatzen. Gure lehenengo kontaktua Skypez izan zen, ni oso urduri nengoen, nire mailan eseri nintzen, ordenagailua hemen, papada ez ateratzeko, eta hasi ginen hitz egiten, eta ni hain eroso sentitu nintzen, une batean kendu nuela hilan neukan faltsu bat, eta sanion begira ez du, hauxe naiz ni, hau da nire hilea, erakutsi nion nolakoa nintzen, ongi ulertu zidan, bera ere ulertu zuen, Christian hor dago, eta oso solasali atsegina izan genuen. Bai, berak bere burua horrela erakutsi zuen, ez? Jarrera hori erakutsi zidan eta esan nuen horixe da nahi duguna. Juliani ere entzun nahi diot. Bere papera oso divertigarria iruditu zait, eta Espainiako tradizioan oso zentratuta. Bada handismoaren luzapen bat bezala, positibotzat esaten dut hau, baina ezak ditzekin nahi duzen pixka bat. Bai, oso lotxatia naiz. Ezaki zer gehitu dezakedan, bai, oso aktore erakargarria zarela. Niretzat ohore bat izan da, proiektu honetan parte hartzea. Ni pixka bat familiakoa naiz, sortzaileen familia, hau esaten uzten badiazue. Eta benetan niretzat dira talde harrigarria, aspaldidanik ezagutzen ditut, eta benetan egunetik egunera gehiago harritzen naute haien talentuarekin, eta proiektuan parte hartzeko deitu zidatenetik sekulako ilusioa sentitu nuen. Oso erosoa izan da, zoragarria izan da, sortu duten taldea, benetan izan da berezia, denek sinesten genuen proiektu honetan, denek eman genuen gure burua, eta energia oso polita sortu zen. Eta hori ez da erraz aurkitzen, gainera familia ere izan da, sekulako opari izan da. Hau zer da, igandeetan prestatzen dizkizuan bazkari goxoengatik? Nik Florenen paperari buruz, pertsonaiari buruz zerbait esan nahi dut, eta telesailan agertzen diren gizon guztiei buruz, azken batean. Florenen pertsonaian badago zerbait poetikoa, bera eskizofrenikoa da, eta metaforikoki erakusten du gizonei gertatzen zaien zerbait telesailean, eta uste orain gure gizartean ere gauza bera gertatzen ari dela, ezta? Gizonek deskubritzen dutenean emakumeak ez dituztela salbatu behar, edo emakumeen nahia ezkontza ez dela aurkitzen dutenean, orduan gizonak horrela gertatzen dira, ez da, harrituta. Esatute, orduan zer egingo dut? Como Floren B. Ava Gardner.
Eta Florenek Abagarner ikusten du, eta esan du bakarri dago, mozkorra dago. Emakume honek norbait behar du, berarekin ezkondu behar naiz. Salbatu egin behar dute, ez aldu inork ikusten. Badira, koinadu horiek bezala, ez da? Manolo, Floren, dandismoaren oinordeko horiek dira. Eta denek ari dira harridura berbera bizitzen. Ez dute oso ongi ulertzen zer gertatzen den emakumeek ahalduntze horretan gizonei behar ez dutenean existitzeko. Esta reflexión final es estupenda, creo que... Zoragarria izan da, amaierako hausnarketa hau, eta uste dut honekin amaituko dugula, belodromora joan behar dira, gainera aurkezpen egitera, zorte hon osongi joan dadila.